Kaixo, oraingoan ikusiko ditugu genetikako ariketa errez batzuk, ezaugarri batkar batekin egiten diren ariketak errazak ikusiko ditugu eta pausuk azalduko ditut. Gutxi gora bera pausu berdinak eramaten dituzte ariketa guztiak, baina depende ezin datu ditugun ikusiko dugu nola ezberdinak diren. Orduan, lehenengo ariketa hurrengoa da. Untzietan ile beltza aspirakorra da, eta zuria gainartzailea. Biak arrasapuruak badira, norakoak izango dira lehen belaunaldiko untzitzoak, eta bigarren belaunaldikoak? Orduan, lehenik, hauek dira pausuak, lehenengo ditugun datuekin, genotipo-fenotipo edo biak, zuhaitz bat egin barko dugu, zuhaitz txikitxo bat, bakarrik ditugu parentalak momentuz, eta aztertuko dugun karakteriari letra bat ezarri. Orduan, goaz ariketara eta behiratu behar dugu. Untzietan, ile beltza aspirakorra, lehenengo datua. Ile zuria gainartzailea, bigarren datua. Eta biak arrasapuruak dira. Arrasapuru esan nahi du homozigotoak direla. Batzuetan agertuko da homozigoto, beste batzuetan arrasapurua. Berdina esan nahi du. Orduan, ditugun datuekin zuhaitz bat egin, honen arabera, untzi beltz bat daukagu, untzi zuri bat, eta biak gurutzatuko dira. Beltza, parentalak, gurasoak markatzen dira P batekin, parental. Orduan, beltza eta zuria. Momentuz, fenotipoa dugu. Eta genotipoa esan dugu arrasapuruak direla. Orduan, lehenengo eman behar diogu letra bat aztertuko dugun karaktereari. Orduan, adibidez, kolorea, a letra, eta esan dugu zuria gainartzailea. Beraz, zuria, a maiuskula eta beltza, A minuskula. Orduan, beltza, A minuskula, arrasapurua, eta gainera aspirakorra, beraz, bakarrik izan ahalko zen A minuskula. Eta zuria, gainartzailea, arrasapurua, beraz, A maiuskula. Hemendik, atera ditugu gametoak. Ezaugarri bakar batekin lan egiten badugu, bi gameto lortzarekin nahiko, zen bakarrik izango ditugu bi aukera. Baten A minuskula eta beste baten A minuskula, kasu honetan. Eta kasu honetan gametoak ere berdinak izango dira. Bi ezaugarrirekin lan egiten badugu, gero ikusiko dugun moduan, lau gametoak lortu beharko ditugu. Baina, momentuz, ezaugarri bakar batekin, bi gametorekin nahiko. Eta orain bakarrik nahaztu behar ditugu, edo lotu behar ditugu, hemengo gameto guztiak, hemengo gameto guztiekin, eta ondorengotza posible guztia lortuko dugu. Zer gertatzen da, kasu honetan, arrasapuruak direnez, hemengo gametoak eta hemengo gametoak berdinak dira. Esan nahi dut. Hemengo bi gametoak berdinak dira, eta hemengo bi gametoak berdinak dira. Beraz, nahasketa bakar batekin ikusi aldugu, nahasketa posible bakarra dela A maiuskula, A minuskula. Beraz, hau izango da lehenengo belaunaldia F baterekin markatzen dugu genotipoa, guztiak horrelakoak izan aldira, bakarrik lortu alditugulako horrelako ondorengoak gameto hauek izan da, eta guztiak izango dira zuriak. Heterozigotoa izanik, bakarrik ikusten delako alelo gainartzailearen karakterea, kasu honetan zuria. Orduan, orain bai, lehenengo belaunaldiko bi untzi nahazten baditugu, bakarrik jarriko dut genotipoa, orain bai gametoak jarriko ditugu bi berriz ere, baina ezberdinak izango dira individuaren barruan. Letra bakoitza edo, kromatida bakoitza joango delako hankatxo batera eta biak ezberdinak direlako.
Eta orain berdina, nahazten ditugu hemengo gametoak, hemengo gametoekin kombinazio posible guztiak lortuz. Orduan, adibidez, A maiuskula, maiuskula, lortuko dugu homozigoto zuri bat. A maiuskula, A minuskularekin heterozigoto zuri bat. Orain beste gametoarekin A minuskula eta maiuskula heterozigoto zuria eta A minuskula minuskularekin homozigoto beltza. Orduan ikusi duzue. Lehenengo ditugun datuekin markatzen dugu genotipoa, lortzen ditugu gameto posiblea guztiak eta nahazten ditugu hemengo aukera guztiekin. Lehenengo belaunaldia erresa zen, arrasapuruak izan da gameto mota bakarra geneukalako individua bakoitzan, eta gero lehenengo belaunaldikoak beste lehenengo belaunaldiko batekin nahaztuz ja bi gameto mota geneukan individua bakoitzan, eta orduan aldakera askoz gehiago dago. Eta ez dut apuntatu, baina hau da F2, F2rekin markatzen da bigarren belaunaldia. Orain, egingo dugu bigarren ariketa. Kontutan izan da aipatu dugun untzien kolorearen eredentzia mota, untzi zuri bat beltz batekin gurutzatzean, untzi beltz bat lortzen badugu, nolakoak dira gurasoen genotipoak. Orduan, berriz ere, ditugun datuekin genotipo, fenotipo edo biak zuhaitz bat egin. Bale, hau aurrekoaren berdina. Aztertuko dugun karaktereari letra bat esarri. Nola lehen ja bigaren karaktere berdin hauekin lan egiten, ez dut aputatuko kolorea a letra, bale? Hori berdin mantenduko dugu. Orduan, ze datu ditugu? Untzi zuri bat, beltz batekin. Untzi beltz bat lortzen dugu. Nolakoak dira gurasoen genotipoak. Bale, ze datu ditugu? Momentuz daukagu fenotipoa besterik ez, ezta? Bale, parentalak. Daukagu zuri bat. Eta beltz bat. Eta gurutzatzean lortzen dugu untzi beltz bat. Lehenengo pausuan fenotipoa jarri dugu. Ez daukagu genotipo osoa kasu honetan, beraz daukagun datuekin betetzen hasiko gara aldugun genotipo guztia. Eta hau F bat, astu zaidela jartza. Orduan zuria badakigu gutxienez A maiuskula bat daukala, baina besteaz dakigu izan alda heterozigoto edo homozigoto, ezta? Baina beltzen kasua, nola aspirakorra den karakterea, badakigu biak A minuskula izan behar dutela, ezta? Bestela, ez dago beste modurik beltza ikusteko. Aspirakorretan gogoratu homozigotoak izan behar direla, homozigoto aspirakorrak karaktere aspirakorra ikusteko. Eta hemen berdina. Beltza bada, nahita ez, hau izan behar da genotipoa. Orduan, hau nondik atera alda? Badakigu A hauetako bat irten dela hemendik. Bakoitza lortzen dugulako guraso batetik. Eta bestea lortu behar izan dugu hemendik. Beraz, hau A minuskula izan behar da, nahita ez, bestela zingo genukelako lortu ondorengo beltz bat. Bale? Orduan, errepikatzen dut. Hau, zuria dela badakigu, baina ez dakigu homozigotoa edo heterozigotoa den. Eta beltzak badira, nola karaktere aspirakorra den, nahita ez izan behar dute aspirakorrak. Nahi baduzue, ligatzen basarete, ateralko zen dituzkete hemendik gametoak. Hau izan alko zen A minuskula eta A minuskula, eta hemendik A maiuskula bat, eta froga guztiak egin, baina A maiuskularekin ez zingo dugu inoiz lortu ondorengo beltz bat. Behar dugu A minuskula homozigoto aspirakorra izateko. Eta hauek izan dira lehenengo ariketak. Espero dut ulertu duzuela,
eta hurrengo bideo baten ikusiko gara elkar ariketa gehiagorekin.